zakiro batiko lakuekin. Kantaria zibi hartuko neskatzakin kontu bizan bilaino batzuekin, mutinekin gainetzen dira goiekin. Dituzten dela zozofeinak alabra zelik gordilo da ordina, muditzen dituzten mutilak brina. Akordatzen ezara lengoko eguna pixa bat ezana, ez ezan dana ura zen momentuan pasagen duna. Akordatzen azara legoko eguna pixka bat ezana, ez ezamala kontatu ginen nian dekelkarrana. Birula, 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 gura mutizarro ede gula tapaita pozi zazpigez gabitza batera gaizi. Birula, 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 gura mutizarro ede gula tapaita pozi zazpigez gabitza batera gaizi. Kante xamarranik ezin ukatu ez goden gozorako laxe behar du orain bestarik gabe jende bukatu. Bakigula, birula, birula, guta mutizarro bede gula papaita bozez azpigiz gabitza batera gaizi. Bakigula, birula, birula, guta mutizarro bede gula papaita bozez azpigiz gabitza batera gaizi.
Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.